Desikasten jarraituko dugu, orain hirugarren ekarpen honekin, eta gurekin egongo da Aitziber Balantzategi, AEKako artezkaritza taldeko ikaskuntza arduraduna. Aitziber? Eta berak aurkeztuko digu neurodivergenten beharrak euskarazko klaseetan. Eskerrik asko, Aitziber, gurekin egoteagatik. Zuei, gaurkoan neurodivergentzia hau ere mai hornetara ekartzeagatik, ezta? Bueno, eta lehenengo eta behin eskatu zidaten pixkat testu ingurua kontatzeko, ezta? Euskaltegietan zer, pixkan Manuk eta Aitorrek esan dutenaren aritik euskaltegietan dana daukagu egiteko, ezta? Gero eta gehiago dira zailtasun bereziekin datozen ikasleak eta nolabait oraindik egitura moduan ez dugu asmatzen erantzun bat ematen. Eta testu inguru horretan, lehenengo aipatuko nuke, pasatzeko, taka. Enfokea bera, ez da, dela agian zailtasuna. Ze orain arte beti dislexiari buruz hitz egitean aurrengan jarri da azpimarra eskolara oso lotuta eta gu jakina helduen euskalduntzea gara, 16 urtetik gorakoak hartatzen ditugu eta nolabait dislexia etzan gure esparrua. Eta horri lotuta, uste dut, eskolak berak ere esku hartzeak nahiko berandu hazi dituela eta gu are beranduago. Eta eskolaren esku hartze horri lotuta bigarren zailtasuna, ezta? Nolabait sinestu dugulako eskolan identifikatu eta diagnostikatu egiten direla dislexia guztiak eta behin diagnostiko bat eskuan gure gana heltzen direla, baina ez da horrela. Zoritxarrez asko dira oharkabean pasatzen diren ikasleak edo are okerrago bestelako diagnosi oker batekin ateratzen direnak eskolatik. Eta orduan hor guri dagokigu adi egotea, ikasle hori euskaltegiraino heldu da, matrikulatu eginda, eta guri dagokigu behar duena ematea. Eta hor adi egon behar dugu. Eta hirugarren zailtasuna aipatuko nutke testuinguratze horretan, oinarrizkoa bada ere gehienetan ohartzen ez garen zerbait eta sarri aipatzen dut kideekin hitz egitean, ezta? Gu euskaltegian edozeri buruz hitz egitean beti ikasleak izaten dugu ardatz, eta ikaslei begira jartzen gara. Nolabait gu bestelakoa bagina bezala edo astuta gure artean ere dislexiadunak hainbat egongo direla eta badaudela. Eta horrek zailtasunak ekartzen digula gure egunerokotasuneko lanean. Baina, karo, zailtasun horiek gehienetan isil-isilean gordeta eramaten ditugu, gure akatzen motxilean sartzen dugu, gehienok ez dakigu zerk eragiten digun zailtasun horiek, eta horrek frustrazio txikiak eta lanean zailtasunak ekartzen ditu. Bai? Bestetik, prebalentzia aipatu nahiko nuke, ez da? Zein da prebalentzia? Gizartean edo jendartean zenbatek daukate dislexia? Kalkulatzen da 7 eta 10 bitarteko kopuru batek daukala dislexia motaren bat, danak ez bai dira berdinak. Hego Euskal Herrian, Ipar Euskal Herriko daturik ez daukat, baina Hego Euskal Herrian ez dago ikerketarik. Beraz, dauzkagun datuak badira estatuko beste toki batzuetatik hartu direnak, Murtzia eta Kanarietan daude ikerketak esaterako eta Europako beste lurralde batzuetan. Baina hemen ez dago berez ikerketarik, ezta? Eta gu daukagun beste zailtasun bat da, aipatu danez, helduak hartatzen ditugu. Orduan, heldu horiek bide luze egin dute bizitzan, ez da? Prozesu zailak bizi izan dituzte, Aitorrek eta Manu kontatu duten bezala, eta gugan heltzen direnerako hainbat estrategia garatu dituzte aurrera egiteko ikaste prozesuetan eta bizitzan bertan. Estrategia garatu dituztenez, gu zailago izango digu horiek antzemateko. Eta gainera, irakaskuntza prozesuak oraindik gaur-gaurkoz idatzizkoan eta irakurmenean oinarritzen dira handi batean. Eta naiz eta ikateak gero eta garrantzia handiago izan,
oraindik hor geratzen da, zailtasun handiena ematen duen bi horietan oinarritu egiten dira. Azterketak ezaterako ere, zenbat azterketa da proba egiten ditugun, eta gehien bat idatzizkoan eta irakurmenean oinarritzen dira, ahozkoak ere badaude, baina idatzizko eta irakurmenean ere desberdinak izaten dira, egoten dira garatzeko erantzunak edo test modukoak. Test moduko hauek izaterako dira okerrenak dislexia dunentzat, bai? Eta aipatu nahi nuen alegina, ez da? Esan dut ikasle hauek haien ikaste prozesu osoan zehar alegin berezia egin behar dutela, besten erritmoa jarraitzeko, eta haien gabezi horiek, gehienetan ez dakitena gainera nondi datozen, aurrera egiteko. Eta hemen ekarri dizkizuet 3 testu, ikusiko duzue hasteko gure egunerokotasunean gutxiago erabiltzen dugun hizkuntzan daudela, gaztelaniaz, gainera iskiak eta zenbakiak nasian, iskiak larriz, gehienetan xez oituago gaude irakurtzen, edo hurrenkera okerrean, edo osatu gabe. Gure garunak horiek irakurtzeko alegin berezia egin behar du, eta batzuetan agian 2., 3. bider bueltatu behar duzu testuaren gainean guztiz ulertzeko. Hori da gertatzen zaiona dislexia dun ikasle bati testu baten aurrean. Alegin berezia egin behar duela. Irakurtzean gainera, 3 zailtasun edo 3 ezaugarri ematen dira beti. Batetik abiadura. Dislexia daukatenek, normolektoreak baino astiroago irakurriko dute beti. Alda landu, alda redukazio bat egin, baina inoiz ez da izango normalektore baten adinakoa, bai, zergatik? Azken finean, jatorri neurobiologikoa du, dislexiak, horrek izan nahi du, esker hemisferioan aktibatu behar diren atal batzuk ez direla aktibatzen. Eta horrek sortzen du zailtasun hori, bai? Eta gainera betiko da. Orduan, bai, alduzu landu, hobetuko du, baina betiko izango da abiadura kontu hori. Horretaz gain, lanerako memoria, bai, gut testu bat irakurtzean, bagoaz informazioa gordetzen eta amaieran askatu dezakegu guztia. Aldiz, dislexia baldin badaukazu, memoria hori txikiagoa da, askoz kontu gutxiago gorde dezakegu memoria horretan, eta ikasleari eskatzen diogunean, oin kontatu irakurri duzuna, ez da gai, ezinezkoa da. Bere memorian ezin dudana gorde, eta kontatuko ditu zati batzu. Bagian hasiera eta amaiera, hasiera eta erdiko zerbait, baina inoiz ez osoa. Eta zer gertatzen da, hori gertatzen danean, irakasleak gehienetan ulermen arazo batekin lotzen du. Baina ez da horrela, irakurgai bera, entzungai bidez emango bagenio, seguraski guztia edo gehiena kontatzeko moduan egongo zen. Horrek erakusten du, ez da ulermena. Eta 3. arazoa prozesatzeko abiadura da. Hau ere mantsoagoa da. Eta mantsoagoa da berriro ere ematen diogun estimuluaren arabera. Idatzizkoa ematen badiogu mantsoago izango da, entzungai bat edo bideo baten aurrean arinago erantzungo du, bai? Eta hau ere beti ulermena edo jariotasunarekin lotu izan dugu. Jarraituko du aurrera. Orduan, zer ez da dislexia? Garrantzitsua da jakitea zer den, baina zer ez den ere interpretazio okerrak egon dira sarri, ez da? Adimen edo zentzumen desgaitasunei buruz hitz egin digute Manuk eta Aitorrek, eta kasu honetan, beti gure jendartean errazagon hartzen dira fisikoak edo ikusten ditugun zailtasunak, bai, ikusten ez direnak, baino nolabait sinistu egin behar direnak. Guri gertatu zaigu ikasle batek zalantzan jartzea, ez, irakasleak psikopedagogoak esandakoak, ez, eta beraz zelan daki, profesional batek beste baten zalantzan jartzea, nahiko kontu itxusia da, bai. Orduan, ez da adimen edo zentzumen desgaitasuna, eta gero motivazio edo arreta ezarekin ere lotu izan da. Dislexia dun ikaslei sarri esaten du irakasleak, ez duzu arreta jartzen, ez duzu nahikoa aprobetzatzen,
klasea despistatu egiten zara, baina ez da horrela, ez da? Eta dislexia du nahi daukatena dira, arreta tarte oso laburrak, ez da? Ezin dute arreta hori luzeeran mantendu. Eta horiek ekartzen du, olako juzuak. Eta, heldutasunari lotutako hainbat kontu izan dira, heldutasun falta edo arazo emozionalen ondorioa, ez da hori, ez da heldutasunarekin pasako den zerbait, esan dugun bezala, dislexia betiko da. Orduan, zer da dislexia? Esan dugun bezala, jatorri neurobiologikoa duen zerbait da, osagai fonologikoa dauka eta ortografia, irakurketa eta aritmetika automatizatzeko zailtasuna dakar. Aipatu dut ortografia, kontua oso garrantzitsua da eta sarri ikusiko dugu euskaltegian idatzizkoetan, ezta? Badaude ikasle batzuk disortografiko osoak direnak, bai? Idazlan bat hartu eta hitz bera ikusiko dugu, 5 bider erabili du hitz bera eta 3 modu desberdinean idatzi du. Eta irakasleak esaten dio, baina fijatu zaitez, baina beitu hitz bera jarri duzu eta ikasleak esaten fijatu naiz, apropos ez ditu akatzek egiten, ez da? Sarri enuntziatuan ere jartzen du hitza eta gero ezin du kopiatu, ezin du disortografiko osoak direlako, ezta? Eta horri lotuta ekarri dizuet esaterako adibide praktiko bat, nik aurten zuzendutako azterketa baten satitxoak dira, eta hor azpimarratuta ikusiko duzue, ontsa aipatu dizuedan hoiek, ezta? Txakur hitza, oin bierre, oin bakarra, atxea edo non, ikusiko dituzue azpimarratutak egon ez dauden arren hitz elkarteak, ezta? Behar da, dana batera eta holakoak, zen hori tzen edo txen edo, Eta hau da ikasleak idazten duena eta horrela ateratzen zaiona. Nik adibidez, azterketa oso hasieratik esan nuen, honek, bai, badauka zeo zer, konpartitu nun, partekatu nun lankide batzuekin, urte bizitza osoa irakasten ari diren lankideekin konfiantza osokoak, eta ez zuten ikusi, nire harridurarako ez zuten ikusten, bai, aipatu ziaten hau B mailakoa da, hau, abin ere, olakoak, eta esan nion arte, baina zu bizitza osoan abaten ere horrela idazten duen ikaslerik eduki duzu edo, olakoak topatzen dituzu normal? Ez. Jakin behar du interpretatzen eta olakoak ikusten ditugunean horren nabarmenak, pentsatu bari, honek, baina batetik daki zen hori tez eta dala, hor badaude santzu batzuk, bai? Eta hor ondoan jarri dizuet adibide bat, euskaraz oraindik ez dago olakorik ideobisuala, ez da ortografia ideobisuala, ortografia bera irudiekin lotzearena. Dislexia dunek oso ondo funtzionatzen dutelako irudiekin. Eta orduan da lotzea irudiak ortografiarekin. Hortxe erronka argitaletxe batek hartu nahi badu, ze gaztelaniaz badaude, jale argitaletzea esaterako badago, baina euskaraz oraindik ez daukagu olakorik. Ertzekoak, hori gertatzen zaigu, ez da, danera beranduago heltzen garela. Eta aurrera jarraituta, hor daukaze pixkat adierazle nagusiak. Ez ditu danak aipatzeko, ze denboraz beti ez du gabiltza, baina gero partekatuko du nahi baduzue interesatuenak eduki guztiak, bai? Orduan, hori bai garrantzitsua testuak planifikatzeko eta egituratzeko zailtasuna eta hor behar dute adituek andamiajea deitzen diotena, hori euskaltegian nahiko ondo egiten dugu, asaltzen dugulako testu batek ze egitura eduki behar duen, sarrera, argudioak, ondorioak eta abar. Horren ondoan komenigarria da beti, juntagailuak izatea eta esaldi komodinak adibidez. Eta gero ulermena aipatzen da, ulermenari dagokionez euskaraz daukagun beste zailtasun bada, atzizkietan edo deklinabideetan informazio asko doala, bai? Dislexia daukan pertsona batek eta horregatik egiten dituzte horren besteak ortografiko, zailtasunak ez duen batek marka ortografikoa egiteko garunean 5-6 bider irakurri behar du hitz bat, egingo du marka eta hurrengoan ja
hasiera amaiera eta luzera ikusita, kolpean irakur dezake hitza, guztiz irakurri barik. Dislexiadun batek 12-15 bider irakurri behar du hitza, marka ortografiko hori egiteko. Kontuan eukita, normalean irakurmenean zaintasuna dauzkatela, ez dute saletasunik, ez dute irakurtzen, denbora gehiago marka ortografiko hori egiteko. Eta zer gertatzen da, txakur hitza, txakurrek, txakurrari, txakurrentza, mila txakur, gure garuna, txakurrek marka egin badu, txakurrei jartzen duenean, txakurrek irakurriko du, eta hortila ulermen arazoa sortuko zaio, bai? Gero, hau ere euskaltegian izan behar gara oso gai identifikatzeko eta lotzeko dislexiarekin. Ahozkotik idatzizkora salto handia izaten dute ikasle hauek, bai? Eta ahoskoan ikusiko dugu, gurekin jariotasun mailaren arabera, baina normalean aritu daitezkela, baina hori idatzizkora eramatean, itzelesko saltua dagola. Eta hau euskaltegian mailaketa egiten diegunetik bertatik antzeman dezakegu, berehala ikusten dugu. Denbora gutxitzen doa, 15 urtetik gorakoak izaten dira gureak, eta hor daukazue pixkat ezaugarriak, baina non dauka eragina dislexiak irakurmenean eta idatzizkoan izateaz gain, bai? Argibideak, esan dugun lanerako memoria hori dela eta argibideak ematen ditugunean, ematen badiegu 5-6 argibide jarraian, akabo, galdu dira, bai? Argibideak banan-banan eman behar ditugu. Orduan, euskaltegian bertan ez da izan beharrarik eta formal batean, jolas bat egiteko jarraibide batzuk eman, eta esango dugu, akabo, 5 gauza egiteko, 2 egin ditu eta galdu da, baina honen nun dauka burua, bai? Hori ere lanerako memoriaren kontuak dira. Eta nekea eta alegin etengabea kontuan hartu behar dugu ikasle hauek denbora guztian alegin berezia egiten ari direla. Lehenengo ordua, aguantatuko dute, 2. tira, 3. 4. ahaztu. Garun hori ez dago ja ezer jasotzeko. Eta hemen kontu handia, zenik ikusi dut euskaltegian, ez da? Zarri badaukagu ohitura ikastaro bukaeran maila ozta lortu duen ikasle hori, baudako trinko bat egin eta bukatuko duzu, hartuko duzu falta zaizuna. Kontuz, dislexia arazo bat badauka, agian mesedea beharrean kalte egiten ari gatzaio ze. Pertsona horrek deskantzua ere behar du, atsedena behar du, eta 5 orduko trinko batek, seguraski ez dio inongo mesederik egingo. Bai? Eta gero letra txarra, pentsatuko duzue hori ez dela dislexia, baina bada, dislexiadunek oroar oso letra txarra daukate, kexatuko gara, aize letra hone, baina ezin dekidin hori ere berezkoa daukate. Bai? Gero, hor nola lagundu, denbora gortzen ari zait, karteltxoa pasadidate aspaldi. Orduan, dislexia eta autoestimua oso kontuan hartzekoa da. IKTak aipatu ditugu, gero eta gehiago daude, gainera, gorrak, itxuak, dislexiadunak eta inbatentzako erabili behar ditugu eta ari gara dagoeneko, berandu, baina ari gara didaktikarekin eta atazak egokitzen, entzungaiak, azpitituluak eta horrela erabili behar direla, baina euskaltegian bertan gauza asko egin ditzakegu. Hor daukatzu esaterako zenturi gotik letra motak. Letra mota guztiak ez dira berdin digeritzen. Orduan, ze kostatzen zaigu testu bat, letra egokiago horiekin erabiltzea, letra xea erabiltzea, edo lerroen tarte hori gutxienez bat erdikoa izatea. Dislexiadun garunek asko sobeto hartzen dugu informazioa. Ni neuk beti aldatu behar izaten dut letra edo zein txosten pasatzen didatenean. Nola lagundu? Ebaluazioan ere kontuz. Akats ortografikoak aipatu ditugu, pistak eman, ze naiz eta ezan aizu errepasatu, ez du jakingo nola, eta autoestimua. Ikasle hauek oso ukitu eukitzen dute autoestimua, ze badaramate prozesu luzeak, zarri erantzun egokiri gabe, eta autoestimoan horrek eragina handia dauka. Gehienetan esfortzua, alegina eta lan maila ez dator emaitzekin bat, eta horredakan frustrazioa handia da. Orduan zuzentzean, goraipatu esfortzua eta aurrerapenak baloratu, emaitza bera baino.
IKT-ak hor dauzkazue ordenatuta koloreka zertarako balio duten, eta amaitzeko bideotxo hau jarriko dizue. Ez da aktibatuko, nire etxean, berez aktibatzen zai. Ezingo dizuet jarri. Bideoan oso argi ikusten zen, hemen jarri diguten titulua, ez da, neurodibergentzia kontzeptua, eta lehen aipatu dute Manuk eta Aitorrek. Neurodibergentziak azkenean egiten duena da paradigma aldaketa bat, ez da, eta diferentziak erdigunean jarri eta ez gabeziak. Denok daukagulako abilezia desberdinak edo erantzuteko modu berriak eta desberdinak, eta horrek balorean jartzeak ekarriko digu jendarte justuago bat, eta uste dut hemen azpian dagona denontzat dala aukera berdintasuna bermatu behar dugula. Eta denok aukera izan garatzeko bakoitzan abileziak. Eta bukatu nahi nuke zaila izaten bazaigu disleziadunak antzematea. Euskaltegietan badago dislexia eskutua edo salbuespen bikoitza deitzen dana, eta hauek izaten dira gaitasun handikoek. Koziente intelektuala altuago dute, baina laurdenek dislexia, dispraxia, olakoren bat daukate. Orduan, badauzkate horri lotutako zailtasunak, baina badauzkatenez beste abilezia, hainbat abilezia, ere gehiago eskutatzen zaigu arazori, baina arazoa eduki badute, eta gehienek ez dakite. Eta ikaste prozesuan, joaten da, gero eta zailtasun handiagoa sortzen. Ze dislexia berez, antzeman beharko litzateke, lehen hezkuntzako 3., 4. mailan, baina ikasle hauek oharkabean pasatzen dira erabat, eta hel daitezke unibertsitateraino jakin barik, unibertsitatera heltzean, garunaia porru eginda daukate, nekea area handiagoa da, ikasteko moduak aldatu egiten dira, batez ere DBH-tik gora, eta unibertsitatean zer esanik ez, eta hor zailtasunak areagotzen dira. Eta pixka bat horraino, denbora gehiago ez dago.